Lehen sektoreko kideak, erakundeetako ordezkariak edota norbanakoak, gaian interesa duten norbanakoak elikadura burujabetzan, elkartu ziren atzo Aretxabaletako Arkupe kultura etxean 50 bat lagun guztira. Debagoiena, elikadura burujabetzarantz egitasmoak antolatutako jardunaldietara batu ziren. Esperientziak ezagutuz, gurean erein egin zituzten hain justu ere jardunaldiok atzo goizean. Bertan, aukera izan zen eskualdean garatzen ari diren proiektuarekin lotuta, orain arte urratsak eta aurrera begirako asmoak ezagutzeko, eta baita baiaraz gaindiko beste esperientzia batzu ezagutzeko ere. Askotariko eragileen artean ari dira Debagoieneko proiektu hori egosten, eta gurekin ditugu horietako biren ordezkariak. Ainhoa Narbaiza, Ereindajan kooperatibatik, kaixo ongi etorri. Eta Asier Garai, eskubaratze proiektutik, ongi etorri zuri ere. Tira, zer moduz joan ziren atzoko jardunaldiak? Oso ondo. Oso ondo, bai, posik erantzunarekin. Balorazioa positiboa da. Labur-labur, gehiegi luzatu gabe, baina Ainhoa, zu esan moduan Ereindajan kooperatibaren izenean zatoz, eta kooperatiba horretan egiten duzuena da? Ekoizle eta kontsumitzaileak batzen dituan eskualdeko eragilea da, Arrasate eta Bergaran dauzko den topaguniak, eta elikadura burujabetza eta agroekologia norabidean lan itxoen du gure egunerokotasunean bertako produktua salduaz, eta gero elikadura arloko proiektu mordo bat aurrera eruan da. Eta eskubaratze proiektua Asier ezagutzen ez dutenentzat? Gu gara boskide eta gaur egun baratzegintza profesionalera dedikatzen gara, eta ardura politikoa daukogunez bai, aurrerako saltxetan sartzeko ohitura daukogu bai. Elikadura burujabetza, zergatik eta zertarako? Galdera potorua, batez be, autonomiagatik, ez? Autonomiagatik, baita justizia sozialagatik, eta etorkizun baten bai ez eukitzeko dependentzia kanpoko politiketaz, kanpoko beste indar harreman batzuetaz, ez? Eta elikadura burujabetza esaten dugunean ez dugu nahi esan dana ekoitzen nahi dugunik hemen besta, ez? Da, ulertu hemendik hartu behar ditugula erabakiak, eta aldogunan arabera ekoitzi. Eta gero, momentuan, inguruko eskualdeekin bai harremanak saretu, behar dugulako, ez? Arabako, Nafarroko ligoa, zerealak, eta barruze bat, bai. Hainbat erakundek diharduzu elkarlanean, eta izaera eta jardun ezberdindunak ere badira gainera ez da, elikaduraren eta baratzegintzaren bueltakoak bai, baina baita hezkuntzaren, ikerketaren edota aholkularitzan arloetan dabiltzan erakundeak. Nola egiten dute bat horiek guztiek? Gisa da, oinartian, igual eskualde mailan ez dela egon olako marko bat elikaduran bueltan, eta igual abia puntuan gare esan geinke, marko hori lantzen, gu batez be sektoretik gertuen gazen erakundiaga, eta ikusten dugu, olako gaixak ezin diela, hain oinarrizko gaixak izan da, ezin diela sektorian gain bakarrilaga, bezik eta oindala momentua ardura horrek konpartitzen joateko, eta azkenean elikadura kataian danok modu baten edo beste baten parte hartzen dugu, eta ardura horrek lantzen joatia da asmoa, ez? Egisa da bai, tamaina aldetik, lanitzeko modu aldetik oso ezberdina gazela gure artean, baina egin dugun ibilbide honetan asko ikasi du bai, bakoitzak beretik karpena eginez, eta asmoa da prozesuaren bitartez bai ikuspegiak hurbiltzen joatia. Azkenean aldaketak bultzatzeko ez da nahikoa jakitzea noruntzimean lan, baizik eta jakin elkarrekin lanitzen be bai, ez da. Egindako ibilbidea, aipatu duzu Ainhoa, eta justu ere, 3 prozesu abiatu dituzue dagoeneko, ez da. Lehendabizikoa, baratze zaintza profesionalean, eredu kolektibo bat izatearena. Bai, izen da heldu dutzagunari muturretako bat, ze ikusi dugu azken urtetan barazkieko izpena baiaran emendatu egin dela, gutxitu egin da. Saiakera egin duten bezain bat profesionalek utzi egin dute ofizioa, eta demanda oso handia da. Orduan, ikusi duguna da, erantzunen behar dutzagula horrei kolektiboki, eta Ainhoak esan da moduan elkarkidetza horretatik. Eta asmoa da, etorkizun hurbil baten, instalatu ahal izatea jendea, profesionalki, baratzegintzan nahi duena lan egin, eta horretarako erraztasunak nahi ditugu eman. Bai azpiegiturak lortuaz, nun jarri egitura legalak eratu, eta bide lagun izaten bai.
Hori da, ezta, zeren aipatu duzu, ekoizleak gutxitzen ari direla, baina eskaera egon badagoela. Bai, hala da. Bai, gu gaur egun hori ikusten dugu gure egunerokotasunean, bai dendetatik, jatetxeetatik eta azoketan inkluso eskatzen duzkuena da ekoitzi alduguna baino, desente gehiago. Tira, egin batean positiboa da, oso positiboa, baina horri erantzun emateko prest egon behar, ez da. Beste prozesu bat izango litzateke ekoizpenaren trakzionatzeari dagokiona, ez da. Kasu honetan, Fagorreko jantokietan bertako produktuekin, ez da, hornitzeko sistema bat garatzea egin duzue. Hori da, ja, bagoiaz urte batzuk, ez lantzen jangelak eraldatzean bide hori, ikusten dugulako volumen kantitate haundisa mogitzen dela bertan, gure eskualdean izara gaitxi be jangela kolektibo desente dare, sukalde desente dare bebai, eta ikusten dugu azkenean, movimentua sortu alda bela, eta ikuslei be lan bat errestu aljakuela kontua da, zein jangela motatan jartzen ditugun martxan gure proiektuak, ez? Eskolen bidea bere momentuan jorratu ginen, eta hor esperientzia batzuk saiatu ginen martxan jartzen, eta orain enpresa jantokixen bidea lantzen nahi ga, ez? Eskualdian, jente pila bat jaten da belako enpresa jantokixetan, eta hor aukera interesantia ikusi dugulako. Eta Bergarako jantoki baten hasi gaia bertako menuak aldatzen, 12 produktu hornitzen eskualdeko ekoizleenak dienak zuzenian, eta baitxabe, sukalde arluan kudeak eta lantzen. Azkenean aldaketa hauek egoteko oso importantia da, parte dian danek ohitzen joatia, gauza berrixak ikastia, eta produktu freskoakin lanitzeko baliabideak eukitzia. Eta, asmoa da, garatzen nahi gazen esperientzia abia puntu izan da, gidan moduko bat sortzia, errepilikagarria izan deixen. Eta hirugarrena izango litzateke, sektoriari babesa eta sostengua emango dion egitura komunitario bat sortzea. Hori da, egitura komunitario hitz egual ez da erreza ulertzen ez, baina bai nahi dugu, sektoria babestuko daben txapel bat sortzen joatia eskualde mailan, dauzkogun baliabideak bai, abia puntu izan gaz ez gazerotik azten, hor dauko Zubiako hiltegi gisa, azkenean abeltzainei keston zerbitzua eskaintzen dutzena, hor dauko erinda jan bai, hamarkada bateko bilbidea jagoia zen, eta gube dauzko gauzak garatzeko eta gauza gehiago lantzeko, baina badare bai beste gauza mota batzuk inaldienak. Eta aurre ikusten dugu gainera, etorriko dienak amesten dugu, akaso transformazio gune bat behar dugula, berdura prozesatzeko gero jantokietara eraman alizateko, eta akaso banaketa zentruren bat bai, bertako elikagaiekin moldatuko dena, eta guzti horrei, amalgama guzti hori arirkatzeko, ez dakigu modu abstraktuan aipatzen dugu momentuz, baina aterkia handi bat behar dugu. Hori da, eta momentuz eman dituzue, urrats batzu, horiek egonkortzen joatea izango da, suposatzen dute aurrera begira egin beharrekoetako bat, eta joango dira ez da, behar edo eginkizun berriak sortzen. Hori da, garrantzia ondisa ematen dutza goi momentuan, gauzak martxan jartziari eta praktikotasun horri, eta gero oinarri horrek joango dira jartzen. Aipatu dugun moduan, jardunaldietan izan da aukera, beste toki batzuetako esperientziak ezagutzeko ere. Jardunaldien leloak zioen moduan, horiek ezagututa gurean ere iteko? Hala da, horregatik inbitau genituen hizlari hauek, inspirazio iturri izan zitezen, eta baita, bertara horbildu zien guztiei bai ikusteko ze eredu da zen, eta noraino heldu gaitezken, ez? Tira, bagoazen gu ere esperientzia horietako batzu ezagutzera. Hain justu ere, elikadura burujabetza helburu, Hernanin ere ari dira, lanean, eta horren nondik norakoak ezagutzeko aukera izan zen, bertako alkatearen eskutik entzun dezagun Xabier Lertxundi. 2021an publiko egin genuen, Hernani burujabe herri egitasmoa martxan jarri genuen, bertan herritarren oinarrizko beharrak asetzeko ze sektore estrategiko zeuden identifikatu genuen eta noski elikadura horietako bat izan zen. Elikadura burujabetzarantzako bidean aigia lanean, Hernaniko udalarekin batea eragile desberdina daude, ehun ekonomiko, herritarrak batea,
planifikazio demokratiko batean ari galanean, plan estrategiko bat osatu dugu eragile guztiek batekin, eta gure helburua Hernaniko sistema iraunkor eta burujabe bat egitea da, edo bentsat bide hortan ari galanean. Elikadura burujabetzan eragiteko, sistemako, elikadura sistemako balio kate osoan eragin nahi dugu, ez? Ekoizpenetik hasi eta merkaturatzeraino, ez? Eta hor, puntu bakoitzan edo arlo bakoitzean, agente desberdinekin eta planifikazioak egiten ari gara eta lantzen ari gara, ez? Elikadurari dagokionez, kontsumari, ekoizpenari dagokionez, baina zehar lerrokotasunetako balore batzuk sartuta, ez? Eta hor, Hernani burujabek bere baitan, eta elikadura burujabetzarako proiektu honek ere baditu zehar lerroko balore batzuk, ez? Kulturartekotasuna, jasangarritasuna, euskera, besteak beste diala, ez? Eta hortan, nolabait ere, martxan jartzen ditugun proiektuak sektorea indartzeaz gain, zehar lerroko balore haiek sartuta, kasu honetan, aiga bazterkeria egoeran edo arriskuan egon daitezken pertsonen gizarteratzen ere laguntzen. Boietxek Bergarako ez, Hernaniko alkate Xabier Lertxundik esandakoak, ez dakit ze iruditu zitzaizuen, bere hitzartzea, behar bada hemen aipatzekoa, aipatzen dituen zehar lerroak, ez da? Bai, eta neurri batean ikusi genuen bai, enbidiatik, nola gaidan udal bat, holako determinazioz bai, holako gai bati heltzeko, ez? Eta elikadura modu integral batean begiratu ahal izeteko. Eta gure asmoa esan azkenean, azpimarra jartzia, herritxik gauza asko lan diela elikadura arloan, eta baitxabe udaletik, ez? Eta, bestia bentzuteko. Tira, beste esperientzia bat Aleko izeneko egitasmoa izan zen. Kasu honetan, Gasteiz inguruan elikadura sistema oso bat bultzatzea da helburua, eta horretan dabilen sustraiak kooperatibako David Gonzalezek kontatzen zuen hirian jaten denaren 1% bakarrik dela Araba inguruan ekoiztutakoa, eta batozen urteetan lehen sektoreko jende asko erretiratuko dela eta ez dagoela nork errelebo hartu. Datu horietatik abiatuta Aleko egitasmoa 3 zutabetan oinarrituta. Gure asmoa da, lehenengo sektoreri begira, ekoizpenari begira, bultzatzea nekazaritzako testguneak. Nekazaritzako testgune hauetan, lortzen duguna da, nekazaritza eskoletatik irtetzen diren ikasleak, kasu batzuetan, lehenengo sektorian sartzeko asmo dute, baina oso zaila izaten da, alde batetik. Egin behar dituzten adibidez, inbertsioak, azpiegiturak martxan jartzeko eta oso altuak dira, eta kasu gehienetan jendea igual ez dauka esperientzia askorik horrelako urrats bat emateko, ez? Eta horretarako daude nekazaritza test gune hauek. Nekazaritza test gune hauetan, nekazari gazteak froga dezakete euren proiektua, eta gustora baldin bada bate eta ekonomikoki ondo ateatzen baldin bada ere, gero urrengo urratsa izan diteke profesionaltasun maila horretara iristea, ez? Gero proiektuaren beste zutabe bat dela logistika eta banaketa sistema, ez? Eta hori lortzeko marketplace bat edo merkatu digital bat sortu dugu, nun Arabako nekazari guztiak igo ditzazkete euren produktu guztiak, eta hiritarrok eta dendak eta kontsumo taldeak eta astero izango dute ekoizleen eskaera, han igo, eskatu, egin eskaera, eta gero beste kooperatiba bat egingo du alde batetik hiritik eta kanpo bilketa osoa, toki zentral batera produktu guztia eraman, eta han saskia prestatu, ez? Eta gero azkenengo kilometroak bizikletakin egingo dira, ez? Banaketa zuzenean bai etxera edo bai beste toki batzuetara. Eta hirugarren zutabea da kontsumoa zelan bultzatu, ez? Eta hori bultzatzeko administrazioekin lana egingo dugu, batez ere kontsumo arduratsua bultzatzeko, enpleguak eta zelan bultzatu ditzakegu, administrazioetatik traktore bat izateko, lehenengo sektore behar duen bultzada hori jasotzen. Hortxe Aleko egitasmoaren gainekoak ere, 3 zutabe, baina erpin asko. Hala da, eta Davidekin berbetan egon nintzen, eta oso, gure erakarri alizeteko, bintzat ikusi nagoena miresmenez izan, nola jaso duten itinerario formatibo hori hainbat eta hainbat ikasleekin, hasi direnak norantza horretan joaten, eta guretako inspirazio iturri zengo da bai
profesionalak esarri, nahi baditugu, sortu. Eta baita ikusten du aukera interesantia, azkenean Arababe oso gertu dauko, eskualde bezala gertu dauko beraien proiektua, eta ikusten dugu askotan elkarlanian hastia mendik aurrera bai, formazioan kontuakin. Eta hirugarren esperientzia bat izan zen, kasu honetan online entzun ahal izan zenutena, Iparraldeko Garro Kooperatibari eta Iparlabi buruzko ez da. Ez dakit kasu horretan entzundakoen artetik zerbait aipatu nahi duzuen? Ez dut zer konkretua goratzen, baina oso esperientzia referentea da hangua, Garrokua, da laupa bost nekazal profesional ezarri ziren kooperatiba baten, eta bai da oso referentea guretako, ze nola baiten izan zen aliantza bat, instituzio publikoak, herritarrak, kontsumitzaileak, eragileak, elkarteak sortutako ekoizpen proiektu bat. Gu nahi dugu nahin, praktikan. Tira, guk Hernaniko alkatearekin hizketan adibidez berak aipatzen zuen, hau ez da ikasturte bateko lana ez da, hemen joan behar gara apurka-apurka helburuak finkatzen eta horiek lortzen ez da, helburu osoa lortzerako hori epe ertain luzeko kontua izan daiteke. Dudabarik hau arnas luzeko bidea da ez da? Bai, hola irudikatzen dugu ez, epe motzeko gauzak hiru ari hauek, baina epe luzerako gai bat dela ikusten dugu, eta oin momentuan bi korapiloi erantzun nahi dut zau, ez? Konsumo mailan oso testuinguru ez egonkorra dauko inpresioen eta kostuen gorakada dela eta gurian moduko proiektuak egokitu beharra dauzkou, afinau beharra dauzkou, eta nekazal erreleboan korapilua edo erronka izango zen hurrengua, ez? Eta bi horrei erantzuteko bakigu ez dela urtebeteko kontua, urte askotan jardunbiako lanian, eta Hasierrek esan bezala, elkarlan marko hortan sakontzeko badauku lana. Hori da, ez da, izan ere, lan markoari buruz galdetu nahi nizuen, Debagoiena, ote dan zuena, baina ez duzue baztertzen ez da, lehentxeago ere aipatzen zenuten, hurbiltasunagatik, antzekotasunengatik, baiaraz gaindiko beste eragile eta proiektu batzuekin bat egiteko aukera ere ez da? Bai, ala da, gaur-gaurkoz nik uste Debagoiena dela gure markoa eta hortara limitatuko garela, nahikoa lan ja herrietatik irtetzea eta elkarrekin lanean jartzea. Baina hori da, etorkizun baten ala beharrez inguruko eskualdeekin eta inspirazio iturri izango die eta baita segurazki gurentzako bai. Entzun ditzagun neurri batean honi buruz David Gonzalezek eta Xabier Lertxundik esandakoak. Ikusten dugula dela momentu oso interesgarria hori, agroekologia bultzatzeko eta hainbat toki ezberdinetan arazo berdinak ditugula eta denon artean horrelako konponbide batzuk mahai gainean jartzea eta horren eskura joatea oso momentu interesgarria dela ikusten dugu. Debagoienak eta Hernanik edo Beterri Buruntzak antzekotasun handiak baditugu ez, eta elkarren esperientziak azaltzen ganean ikusi dira ez, herri edo eskualde oso industrializatuak dira, lur asko hortara dedikatu danak, laborantzarako lurrak galdu egin izan dianak, eskuratu nahi ditugunak eta zailtasunak ditugu, hor egon dira diagnostiko hortan edo goroietan antzekotasun asko badaude ez. Egoera hontan bakoitza bere aldetik jutea ez dauka zentzurik, Euskal Herrian badaude esperientzia oso aberasgarriak diranak, horietatik ikasi behar dugu, horietatik ikasten nahi eta elkarrekin jardun behar dugu, benetan burujabetza bat lortu nahi balin badugu. Batzatozte? Bai, antzekotasun ugari ikusi gehiago zen eta elkarrekin lanitzeko gogua, bai. Baiarara etorrita, Bergaran 2 urte pasa dira, elikadura maila martxan jarri zanetik, mai horretan landutako elikaenea izpide izan duten justu ere duela gutxi lurralde merkatuei buruzko nazioarteko jardunaldietan, nola baloratzen duzue? Bai, 2021an hasi ginen elikadura maixan, justo nekazaritza errelebuan gaixa jorratzen eta baitxabe azoken, azkenean azokak gakuak dira ez, hor banaketa zentroa aipatu da, baina antxinak banaketa zentroak azoka ziren ez, eta funtzio sozial hori betetzen zeben ez da, herritarrei bertako elikagaiak eskura eta modu errez batian eskaintzia ze pasatzen da, belaunaldi aldaketekin eta ohitura aldaketekin
azokak sartuta gelitzu diela, jende gaztia ez dela inbeste hurbiltzen, eta itxura aldaketa horren aurrean eguneratu beharra dago, bertako dinamika, funtzionamendua, baitxabe gobernantza, ez da asko hitz egiten du gobernantzan inguruan azken aldixan, eta horri hobatu beharra dauko, eta Madrilen egondako jardunaldi hortan asko ikasteko aukera eduki ginen, eta konturatu ginen beste leku askotan darela alternatiba bila, gurian bezala, gu bergaran lan dinamika bat doro jau azkenengo 2 urtetan, eta jungaz elikaeneako proiektua zehazten, eta zentzu hortan gure esperientzia kontatzeko aukera eduki ginen, baina baitxabe azoken panorama edo azoken gainbera hori kokatzeko zaitxi pasaudan eta zeintzuk dien horri buelta emateko aukerak. Nik azpimarratuko neban azokeko funtzio publiko importantia betetzen jarraitu aldabela eta hortan saiatuko gazela. Esan genezake Baiaran zentzu honetan Bergara dela, ez da, lanak aurreratuen dituen herria, abiadura ezberdinetan doaz, Baiarako herriak eta badu horrek garrantziarik? Ez da, galdera komprometido xamarra edo. Pikin bat, egia da Bergarak iniziatiba asko jarri dauela, eta baina gainontzekoak bere olatua jarraitu dugu. Eta eskerrak, hala izan dena, bai. Beti dago, abanguardia bat. Eta agurtu baino lehen, mezuren bat euren autu egiten dutenean nondik bat horren, elikadura burujabetzaz, elikagaiak kanpotik ekartzeak dakartzan kalte ez horri buruz pentsatzen ez duten entzat? Ez dakit, nik uste dute elikadurak gauza asko hartzen ditula bere baitxan, ez? Bai gustora jatia, kultura gastronomikoa, ondaria, hizkuntza, osasuna, eta elikadura garrantzia ematiak gauza asko lantzeko aukera ematen dutzula, eta gertukua begiratziai eta gehiago hau, ez? Bai, eta badazela moduak, ez? Izan zuzenena dela kontsumua, ez? Hurbiltzen izan erindajan Arrasate, Bergarara, bertako azoketara, eta gero ekarpena modu askotan aldala egin, ez? Izan, elkarte pila bagara, baserritarrak, modu askotara inike. Tira, Asier Garai eta Ainhoa Narbaiza, eskertzen dizuegu bisita, ondo izan. Eskerrik asko.